Batean, Artzainen etxea seinalatu eta lehenago gogoratu dudan bezala, hango Andreen erraskeria salatu hartuko zuen plazerra. Bestean, tabernaria juzkatuko zuen, kontrabandoan egin zela aberats, emazteak adarrak biltzen zizkiola. Hurrengoan berriz, plazako dendaria, ez erosteko bertan, oso garesti jartzen zituela gauzak. Masiatzaile guztiak bezain ustel, oso isilik hitz egiten zuen olakoetan, xuxurlaka. Baita biok bakarrik geundenean ere. Gela barruan piztutako pospolua eskuarekin babesten dutenek bezala, ikarazion aizerik harinenari ere. Kanpotik zein barrutik zikina iruditzen zitzaidan gizon hartan, begiek harritzen ninduten gehiena. Urdinak, distirantak, beste norbaiten arima erakusten zutela zirudien, bisioak ikustera ohitutako erese batena edo. Gogoratzen alaiz, behin ere erre izana. Aurreko bizitzaren batean edo esan nahi diat, zirikatu nuen behin. Txorakeria gutxi eta ardo gehiago edateko esanez erantzun zidan, merezi bezala noski. Edo zein modutara, niri ez zitzaidan aski garai bateko galaiei bezala bere begien edertasuna. Eta areagotu egin nituen tratabidea murrizteko ahaleginak. Baina etzen lan xamurra ordea inondikan ere. Izan ez ere, Krisantosek nire laguna izan nahi zuen kosta lain kosta, eta hasieratik bertatik ezagutu eta egun gutxitara, gure adiskidantzaren berri ona ematen zion kalean azaltzen zen edonori. Gaia, harira etorri ala ez etorri, jendea bertakoa izan ala ez izan. Gubiok oso laguna gara aitortzen zien bisitariei, eta segidan nire baieztapena eskatzen zuen. Ez alda egia, esantzak, ez algara laguna hundiak. Jakina, baiez esatea beste erremediorik ez zitzaidan gelditzen.